Iraiak bat dugu gaur askorentzat ikasturte berriaren hasiera, agenda berriak estreinatu eta urte antolatzeken hasteko unea. Beste asko badira lanean aurretiaz, baina jakinekoa da eskoletako martxa gaurko egunez hasten dela. Hezkuntza sailak abiatuko dira gaur 2023-2024 ikasturtea antolatzeko. Elgoibarren urtero lez txarangak alaitu ditu goizetik kaleak Iraileko lehen lan egun honetan. Iruinan aldiz lankideak eskoletara gerturatu dira, bereziki irakasleen lehen lan egunaz jarduteko, gero entzungo ditugu hauetako batzuen hitzak. Konstituzioaren beste interpretazio bat adostu dadin nahi du Urkulluk. Konbentzio konstituzional bat eskatu du erabakitzeko gaitasunean sakontzeko urtebeteko epean. Estatuaren plurinazionaltasunean aurrera egitea nahi luke Jaurlaritzako lehendakariak. Ildo horretan Espainiako presidentetzako jarduneko ministro Felix Bolañosek eman du lehen erantzun bat, zilegi dela Urkulluren proposamena konstituzioaren barruan dagoen heinean. Ez dela PSOE-rena, baina zilege ikusten duela konbentzio konstituzionala eskatzea. Me parece una propuesta muy legítima que yo valoro. No es la nuestra, es la propuesta del Lehendakari, no es la nuestra, pero yo desde luego siempre valoro muy en positivo todas las propuestas que se hacen para buscar puntos de equilibrio, puntos de acuerdo entre diferentes dentro del marco constitucional, que es lo que propone el Lehendakari. Aipatu dugu ikasturte berriaren lehen eguna dela gaurkoa eta aurten selektibitatea egin behar duten ikasle eta irakasleak izan duten urduritasuna selektibitate formatuaren eztabaidagatik. Izan ere eztabaida izan da unibertsitatera sartzeko probaren baitan aldaketak egin nahi dituztelako LOMLO hezkuntza legera egokitzeko, baina Madrilek ebatzi du 2025 arte jardunean den formatuari eutziko diotela. Beraz, aurten ez da berritasunik emango. Eta kulturan gaur izango da kazetaritza bertatik bertara egitasmoaren azken eguna. Azken egun honetarako kalean antolatu dute zinea. Egitaraua arratsaldeko 6:00 hasiko da Europar jauregian, bertan Agus Moralesek migrazioari buruz hitz egingo du. Horrez gain gaueko 9:30 sare soziala David Fincher zinemagilaren filma proiektatuko da Aiotz plazan. Kiroletan aldiz, Nafarroara goaz, Osasunak atzo Europako playoffetako pasea galdu zuen, bina berdindu zitzulerako partiduan Brujasen aurka. Osasunak bikain borrokatu bazuen ere, bi akats txikik pikutara bidali zuen egindako lan guztia. Kaixo eguerdion, irailaren lehendabizikoarekin milaka irakasle hasi dira lanean eskola ikastola eta hainbat ikastetxetan. Irakasleek astebeteko epea dute ikasleen arreta prestatu, dena txukun jarri eta ikasturte berriari ongietorria egiteko. Oraindik, patioa, pasilloak eta ikasgelak utxik dira. Lasai, isilik. Eta datorren astean hasiko den ikasleen zalapartaren zain. Milaka irakasle hasi da gaur lanean lehendabiziko egunean, bai aurrezkuntzan eta baita lehen hezkuntzan ere. Dena txukun eta prestuzteko datorren asterako ikasleak helduko direnerako. Gu Sarrigurengo ikastetxera hurbildu gara bertatik bertara hemengo realitatea ezagutzeko. Irakasleak ikasturte hasierako osoko bilkuran harrapatu ditugu. Iruin herrian kokatzen den eta 700 ikasle baino gehiago biltzen dituen Sarrigurengo ikastetxean. Berezia dela Sarriguren zentzu horretan eta berezia da hasiera, ez? Horregatik, zero proiektu batekin hasten gara, zero proiektu bat zer da, hasiera goxoago bat eskaintzeko aukera bat ematea ikaslei eta irakaslei, ez? Modu batean, elkarren ezagutza sustatzeko eta eurak ere beste balio batzukin ere eta gogotsu hasteko aitzakia nolabait. Eskola, instituto eta ikastola bakoitzak errealitate desberdina du. Eta lan egiteko modua ere bai. Baina ziur, irakasle, langile eta ikasleak biltzen dituen ekosistema txiki hauetan, gizartea pixkat hobea izaten, lortzen ahalegindu eta lortuko dutela.
Politikan zeresan handia izan du Urkulluren proposamenak, konstituzioaren beste interpretazio bat adostu dadin nahi du Urkulluk konbentzio konstituzional bat eskatu du erabakitzeko gaitasunean sakontzeko urtebeteko epean estatuaren plurinazionaltasunean aurrera egitean nahiko luke Jaurlaritzako lehendakariak. Bada, Espainiako erkidegoetako presidente gehienek bat egin dute Urkulluk proposatutakoarekin. Iñigo Urkulluk mahai gainean jarri du lurraldetasunari buruzko eztabaida. Konbentzio konstituzionala proposatu du. Autogobernuaren proiektuan sakontzarekin eta estatu eredu berri bat sortzarekin lotu du proposamen hori. Alegia erabakitzeko gaitasuna jorratu nahi du konbentzio horretan, autogobernuan aurrera egiteko eta aldi berean estatuaren plurinazionaltasuna arauetan islatzeko. Bada, Espainiako gobernuak proposamen hori zilegitzat hartu du. Me parece una propuesta muy legítima que yo valoro. Espainiako presidentetzako jarduneko ministro Felix Bolañosek begi honez ikusi du lehendakariaren ekimena, desberdinen arteko elkarrulertza ahalbidetuko lukeelako. No es la nuestra la propuesta del Lehendakari, no es la nuestra, pero yo desde luego siempre valoro muy en positivo todas las propuestas que se hacen para buscar puntos de equilibrio, puntos de acuerdo entre diferentes dentro del marco constitucional, que es lo que propone el Lehendakari. Aldiz Alderdi Popularretik konstituzioaren barruan egon liteken proposamena izan da ere erabat baztertu dute. Galiziako eta Andaluziako buruzagi popularrek ere ondo bideratutako proposamena dela diote, baina iritzi diote ezin duela horrek erkidegoen arteko ezberdintasunik ekarri. Proposta ben encaminada. A ventaja de uns non se poida convertir na desventaja de outros. Kataluniatik berriz Urkulluk egindako proposamena zarago, amnistia eta autodeterminazioa lehenesten dituztela adierazi dute. Respetamos las propuestas que hace el Lehendakari, pero en todo caso en Cataluña hay una mayoría social y política en favor de la autodeterminación y la amnistía. La línea roja de la autodeterminación, en este caso y la amnistía, pues están ahí. Erreakzioak erreakzio Jaurlaritzako lehendakariak urtebetean egin nahiko luke konbentzio konstituzional hori. Eztabaida ere izan da unibertsitatera sartzeko probaren baitan izan ere aldaketak egin nahi dituzte selektibitatea LOMLO hezkuntza legera egokitzeko, baina Madrilek ebatzi du 2025erako jardunean den formatuari eustea. Gobernuak jardunean dagoenez ezin du erreforma onartu ministroen kontseiluan. UAK eta UPAK gutun bateratua egin dute Errioxako Kontseiluko kudeak eta salatzeko, Arabako nekazarien elkarteak eta Abeltzain eta nekazari txikien elkarteak gutun bateratu horren aurrean azerrea azaleratu dute. Bi elkartek salatzen dutenez Kontseiluak eman duen epea gehiegizko matz kopurua botatzeko oso txikia izan da eta azpimarratu dutenez zuriketa egiteko eta dagoen eskula nahikoa. Aste bat baino gutxiago falta da Arabako Errioxan mahatz bilketa hasteko. Urtero Errioxako Kontseiluak mahatz kopurua kontrolatzen du errentagarritasuna eta lehiakortasuna bermatzeko. Mahastizainek neurri honekin bat egiten dute. Izan ere urtero zehazten diren kopurua gainditzen badituzte, mahatza lurrera botatzen dute. Hala ere aurten azerrea zabaldu da mahastizainen artean Errioxako Kontseiluak egindako kudeaketagatik. Kontseiluak adimen artifizialeko sistema bat erabili du, horrek 160 aldagai neurtzen ditu. Hala ere, naiz eta sistema berria izan, azterketen emaitzak berandu iritsi dira. Arabako mahastizainek pasaden astean jaso zituzten gehiegizko mahatz kopurua botatzeko aginduak, 14 eguneko epea zuten hain zuzen ere.
Uaga elkarteak hasieratik kritikatu du inoiz baino beranduago egin duela, eta mahats bilketa laster hasiko dela. Izan ere, Uagak eta Upak, abeltzain eta nekazari txikien elkarteak gutun bateratua egin dute. Aurten inoiz baino beranduago egin du eta bendimia baino aste balenago mahatsa lurrera botatzea eskatu digu. Horrek ze suposatzen du? Egiten diogula kaltea mahatsari eta uste dugu Konsejo Reguladoreak bermatu behar duela kalitatea guztiaren gainetik. Eta beste garai batean bidali behar zituztela eskutitzak eta baita ere igual hain berandu egiteagatik igual beste era batera egin dezakete. Horrez gain Eusko Jaurlaritza ere azaldu da eta elkarteen haserrea ulergarria dela azpimarratu du. Hori bai, adierazi duenez, kontrol sistema hauek ezinbestekoak dira kalitatea bermatzeko. Nerea Melgoza Berdintasun, Justizia eta Gizarte Politiketako sailburua eta Xabier Legarreta Migrazio eta Asiloko zuzendaria Lesbosera joan dira Zaporeak elkarteak egiten duen lana gertutik ezagutzera. Elkartearen jantokia eta beste erakunde humanitario batzuen instalazioak bizitatuko dituzte eta hainbat agintarirekin bilduko dira. Honetan egunetan aukera edukiko dugu proiektua zuzenean ezagutzeko eta bidai hontan aprobetxatuko dugu elkarrizketa desberdinak egiteko jente desberdinekaz, baita Miteleneko alkateagaz, bai kanpamentuko zuzendariagaz, bai Aknurregaz eta beste bertan lan egiten daben beste elkarte batzuekaz. Gero beste alde batetik azken aldiotan ikusten ari gara zelan han lanean dagozen entitateak gero eta gehiago kostatzen datzuela lan egitea eta helburu beti izango da Jaurlaritza moduan babesa emotie Zaporeari. Donostiako Manteo eta Zemoria parkeen aldeko martxa egin dute aste honetan 100 lagunek izan ere. Manteo Zemoria berdeguneetan Baskulinari Zenterren egoitza berria eraiki nahi dute. Helburua udalak bertan eraiki asmo duen gastronomiopen ekosistem proiektuak eragingo duen berdeguneen suntziketaren aurka borrokatzea da. Pasaden uztailaren 18an Donostiako tokiko gobernu batzarrak argi berdea eman zion Manteoren lursaila Baskulinari Zenterri lagatzari, goe gastronomia open ekosistem eraikitzeko. Orduan Jose Artze eta Beatriz Menauzotar gogorarazi zuten Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusian errekurtsoa dagoela bere garaian onartutako plan bereziaren aurka. Baskulinari Zenterren proiektuaren aurrekontua 26 milioi eurokoa da. Eusko Jaurlaritzak 18 milioi aurriko ditu, Aldundiek 6 milioi eta Baskulinari Zenter berak 2 milioi. Udalak doan lagako baitio lekua. Badauzi honek zeresan handia izan du eta inguruko hainbat herritar kexu dira auzoko berdegunak kenduko dutelako besteak beste. Ildo horretan Uliak auzo elkarteak deituta aste honetan Manteo Zemoria parkeen aldeko mobilizazio berri bat egin dute, Okendo kulturretxetik Rosenbarrena Donostiako udaletxeraino. Zugabe parkeak kentzen dizkigute lelopean egin dute martxa, Manteo Zemoria berdeguneetan Baskulinari Zenterren egoitza berria eraiki nahi dutela eta. Rosen eta Donostiako beste auzo batzuetan biziren 100 lagun elkartu dira proiektuaren aurka. Manifestariek argi helarazi dute mezua, parkeak babesteko eta ekintzak berriz aztertzeko eskatu dute. Kursaleko Mukaiatetxaren aurrean geldialdia egin zuten, Andoni Luis Aduriz sukaldariari gutun bat helarazteko asmoz. Manteo Zemorian egin nahi den eraikuntza ingurune naturalerako eta Donostiarren ongizaterako barka ezina dela uste dute.
Kafek Beasaingo 3 pabiloi itxi ditu aldi baterako amiantoagatik, izan ere pabiloi bateko teilatuan desmuntatzeko lanetan amiantoa agertu da. Hala, zuzendaritzak erabaki du bertako 200 langileak lanera ez itzultzea, zuzendaritza kontrakoa jakinarazi arte. Langile batzordeak enpresaren kudeaketa kritikatu du eta arduradunak kargugabetzeko eskatu du. Kafek Beasaingo 3 pabiloi itxi ditu aldi baterako amiantoagatik. Izan ere, pabiloi bateko teilatuan desmuntatzeko lanetan amiantoa agertu da. Hala, zuzendaritzak erabaki du bertan diharduten 200 langileak ez direla lanera itzuliko, zuzendaritzak kontrakoa jakinarazi arte. Enpresak adierazi duenez, nabe horitako batean zabaiak kentzeko lanetan amianto kopuru oso txikiak aurkitu dituzten arren, 3 nabeak ixte erabaki dute, badaezpadako neurri gisa. Garbiketa lanak egiten ari dira Osalan laneko segurtasun eta Osasunerako Euskal Erakundeko lantalde espezializatu batekin batera. Langile batzordeak prentsa oharra zabaldu du eta bertan enpresaren kudeaketa kritikatu du. Eta eskatu du segurtasuna 100% ziurtatu arte langile bakar bat ere ez dadila bere lanpostura itzuli. Eta galdutako lanegunak osorik eta langilei inolako kalterik eragin gabe ordaintzeko. Osalanen utzikeria ere salatu du. Horrez gain batzordeak azaldu duenez, beharginek asteartean jaso dute etxera joteko agindua. Nahiz eta enpresak egun batzuk lehenago detektatu amiantoarekin kutsatzeko arriskua zegoela. Hala, sindikatuek arduradun nagusiak kargugabetzeko eskatu dute. Kulturari helduko diogu orain, dagoeneko martxan da Veneziako zinema jaialdiaren 80. edizioa eta irailaren 9 arte zuzendari handien hainbat film izango dira ikusgai mostran. Hala ere, aurtengo edizioa Hollywoodeko grebaren itzalpean hasi da, izan ere Challenger filmak ireki behar zuen zinemaldia, baina grebaren ondorioz atzeratu egin behar izan dute estreinaldia. Abian da Veneziako zinema jaialdiaren 80. edizioa. Irailaren 9 arte zuzendari handien hainbat film izango dira ikusgai mostran. Aurtengo edizioa Hollywoodeko grebaren itzalpean hasi da, izan ere Luca Guadagnino italiarraren Challenger filmak ireki behar zuen zinemaldia, baina grebaren ondorioz atzeratu egin behar izan dute estreinaldia. Ondorioz, Edoardo de Angelisen komandanteri egokitu zaio jaialdia zabaltzea. Aurrez iragarritako programaziotik eroritako film bakarra da Guadagninorena eta gainerako ekoizpenak normaltasunez estreinatuko dituzte, naiz eta film horietan parte hartu duten aktore gehienek ez duten baieztatu Venezian izango diren. Alberto Barbera jaialdiko zuzendariak nolanahi ere jakinarazi du aktore ezagun batzuk izango direla festivalean, hala nola Adam Driver eta Jessica Chastain. Bere aldetik Pablo Larrain txiletarrak El Conde estreinatuko du Veneziako sail ofizialean, Augusto Pinochet diktadorea vampiro baten moduan aurkezten duen filma da, eta Yorgos Lanthimos greziarrak berriz Poor Things, Emma Stone aktorearekin batera egin duen 3. filma estreinatuko du. Gurera bueltan, Euskal Zinemak ere tartea izango du Veneziako Mostran Victor Iriarteren lehen filma, Sobre todo la noche estreinatuko baitute larun batean, Jornate deli autori atalean azaroaren batean iritsiko da pelikula Hego Euskal Herriko zinema aretoetara. Gogoratu beharra dago 3 aste barru astekoa dela Donostiako zinemaldia eta hala Mostra hurrengoentzako ikasbidea izan daitekeela. Baigorri eta Baztango gazteek hiztegiko festak sortu dituzte harremanak irakurtzeko asmotan, irailaren 23an izango da hitzordu nagusia eta Bazaize elkartearen eta Baztango gazte asanbladearen elkarlana burutu du egitasmoa. Egun handia 23an izango den arren 22an abiatuko dituzte jaiak eta egitarau oparo askeniko dute. Euskara ahdatz harturik biziki sinetxeak gara, beste hau Euskararen erabilpenaren arnasgune gisa kontsidera daitekeela. Hain zuzen ere, honekin batera erakusten aldugu Euskarari esker elkartu gaitezkela, hizpegin guretako garrantzitsua den toki historiko eta simboliko honetan.
Azkenik, errangabe daie elkargune honek eta beste hau mugan antolatzeak ez duela muga horren presentzia berresten, baizik eta muga beraren haustearen xedearekin antolatzen ditugula, bai seinaletikari doazkion ekintzak edota irailaren 23ko hizpegiko besta berak ere. Gora Baigorri, gora Baztan, gora Nafarroa eta gora hizpegiko besta. Kasetaritza bertatik bertara jardunaldietako azken egunerako zinema kalean antolatu dute, arratsaldean 7:00 Europar jauregian Agus Moralesek migrazioari buruz hitz egingo du, horrez gain gaueko 9:30 sare soziala David Fincher zinemagilearen filma proiektatuko da Aiotz plazan. Eta Donostian Euskal Zinema Industriak aurtengo zinemaldiari eskainiko diona aurkeztu dute, baita iragarpena egin ere euskarazko azpidatziekin emango ditu sail ofizialeko film guztiak. Horrekin batera euskarazko 15 lan proposatu dituzte, 5 film lehiatuko dira Euskal Zinemaren Irizar sarirako eta Pako Sargazuz aktoreak jasoko du Zinemaria saria. Euskal Zinema aurrezko aroan da, zalantzarik ez da horretan, erakunde publikoek ere urratsa emango dute aurtengoan, eta zinemaldian euskaraz azpidatzita datoz sail ofizialean lehian ariko diren mundu osoko filmak, baita Euskal Herrian bertan ekoitzetako 2 ere. Emakumezkoen Euskal ekoizpenen inguruko dokumentala ere albiste izango da, Jon Miranderi buruzkoa baita ere, Josu Martinezek bilan badakartza, eta Bidasoaldeko migranten aurkako ehizari buruz dator Fermin Muguruza ekoizpen berriarekin. Albiste izango dira, edonola ere munduan zehar arrakastaz dabiltzan irati, eta nola ez 20.000 erle espezie. Bai bereziki oso urte ona dela Euskal Zinemarako, izan dela azken urteotan, baina aurten nik esango nuke dela oso momentu polita, sail ofizialean euskal produkzio bat dugu eta beste bat zinemagile batek Donostiarra dana, Gipuzkoarra dana zuzendutakoa, baina iaia sail guztietan euskal presentzia egongo da, Donostia saria emango dio lehen aldiz euskal zinemagile bati, eta nik azpimarratuko nuke azpitituloena, zan aspaldiko eskaria, baita ere aspaldiko nahia, eta aurten kursalen sail ofizialeko film guztietan euskarazko azpitituloak izango dituzte. Eta baita azpimarratuko nuke 2 emakumezko zinemagileak daudela sail ofizialean, eta Euskal Zinemaren galan 2 emakumezko zinemagileek zuzendutako film bat. Eta nik uste dut emakumeen presentzia eta euskararen presentzia izan direla egin handi batean Euskal Zinemaren bilakaera asati garrantzitsua. Euskararen garapenaren eskutik etorri da. Azken urteotan Donostia Zinemaldiak aurrera pauso nabarmenak egin ditu euskararen sustapenean. Eta aurten zinemaldiak beste urrats handi bat emango du. Kursalean, sail ofizialeko film guztiek euskarazko azpitituluak izango dituzte. Film ertain bat, film labur bat eta 2 telesail izango ditugu. Fikzio, ez-fikzio eta animaziozko filmak Euskal Zinemaren aniztasunaren froga.
Deban irailaren 6-tik 9 Animadeba Festivalaren 16. edizio izango da. Jaialdian 1057 film izango dira, 83 herrialde ezberdinetatik jatorritakoak. Kiroletan bezakada solidarioen gaueko ekitaldia irailaren 23an izango da. Hasiera batean irailaren 2ko antolatuta zegoen Uribarri Ganboako urtegian, baina eguraldiagatik atzeratuko dute. Abisu hori aktibatu dute asteburu honetarako prebentzioengatik. Osasunak atzo Europako playoffetako pasea galdu zuen, bina berdinduz itzulerako partiduan Brujasen aurka. Osasunak bikain borrokatu bazuen ere, biakat txikik pikutara bidali zuten egindako lan guztia. Osasuna Conference Ligatikat geratu da playoffetarako itzulerako partidan. Joandako partiduko emaitzari buelta ematea erreza ez bazen ere, itzuleko partiduan 0-2 irabazten hasi ziren gorritxoak Mojika eta Budimirren golekin. Hala ere, 3 minuturen buruan talde flandestarrak partidua berdindu zuen Tiago eta Osen golekin Europako ametsari ihes egiten utziz. Brujasera hurbildu ziren milaka zaletu eta pantailaren aintzineko zaletuak sinistu ezinean gelditu ziren 3 minututan etxeko taldeak partidua berdindu zuenean. Hala ere, partidua ikusteko bidaia egin zuten zaletu gorritxoek izugarri untxa pasatu zuten. Irudi, kantu eta algarek hala erakutsi digute bederen. Eta ziuraski baten batek baino gehiagok poz hartu zuen lehen bezala sadarren Brujaseko zelaian alkola edateko aukera izan da. Kontuak kontu, Osasunak bikain borrokatu eta eutsi zion partiduari. Eta harro egoteko modukoa da. Zererran handia ekarri duen Conference Ligaren ametsa finitu da hortaz aurtengoz talde nafarrarentzat. Hemendik aintzin Espainiako ligan paratu beharko du fokua Osasunak. Igandean partidu gogorra izanen duelako Bartzelonaren aurka. Iritsi gara albistegiaren bukaerara, hauek izan dira gaurkoan jasotakoak, haueketan gehiago 11.eus atarian. Asteburu ona pasa.